Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza. El secreto está en la masa. Imanol Alguazilekin, bueno Imanol, azkeneko jokaldian guri diren gola eta berdinketa izan ze, Sestao River oso defentsan oso ondo ibili den baten aurkeza. Bai, egia esan, ba bueno, taldea naiz eta bueno, lehendu bitxiko gol hori jaso. Bai, hasierako 10 minutua, ba bueno, pixka taldea pixka beruntze egin du, baina bueno, berriro bukaraldi hortan, ba bueno, berriro toki hartu dugu. Eta kapasak izan gehiago, ba, bueno, aukerak egiteko eta aiatzeko, eta bueno, azken finean, ba, bueno, lo gol aukerak egiteko. Naiz eta bueno, gola aukerak garbirik garbirik ez izan, ba, bueno, nire ustez meritu handiko puntua da, eta gainetik, ba, bueno, eskertu egin behar, ba, golariei, ba, azkenengo momentu arte, ba, bueno, jarraitu duelako. Aipatzeko da, baita ere ez da, Sestao River gol gutxi jaso dituen talde baten aurka, ba, taldeak ez ditula besoak inoiz gaitxe, ez da? Baik egu Sestao zer dan, eta gainetik ba, bueno, olako aukera batekin ba, zero bat jartzea, baina ikusi dezu, bere jokua, baloi luzea, kaidak, disputiek, eta bueno, eta hortik ba, aukera sortu. Hala eta guztiz, usten dut ba, iru jortik eta induela gure atera. Pena da, pena da gol hori jasotzea, zehati, bueno, bagenekin guen jokaldi hori de ite zuela, eta bueno, garbi genek agun, no, zer egin da nola antolau. Endudi gabe, ba, bueno, holako taldearen kontra, ba, eki guze garrantzitsua da, ba, geldikoko jokaldiak, eta gaur berriro ere, ba, holako gola jaso dugu, no? Ba, ikasi egin behar, jarraitu ikasten, da, bueno, eta dudik gabe, ba, bueno, joku aldetin ere ustez, taldean nahiko, bueno, nahiko garbi dauzka zer egin nola jokau. Pena da, ba, bueno, joku hori igual, ba, bueno, azkengo, bueno, metrotan, ba, bueno, hola aukeretan ez bihurtea. Urrengo aztean, beste partidu zail bat, Arena Senorka, nola esperezu izango dela partidua? Bueno, diferentia izango da, zelai txikie, gobela, hierro artifiziala, bueno, zaila, baina erresik ez dago, gaur ikusi dugu. Beraien nahiko ondo dabiltza, ondo hasi dira, bueno, txapelketa, etxean nauzi dira. Bueno, ba, partido zaila, baina, bueno, ilusioz beteta jungo gara.